Uniker, baseran afrontatzen duzu etapa berri hau? Jo, ba, kriston ilusinio gaz. Azkinen da kriston oportunidadi bigarren ben mailako ba, ekipo baten ba, sartziez, ze beti da politxe ez, azkenia. Zeran deskribatuko zeinateke futbolari bezala? Ah, bueno, aurrelari trebia eta ez dakit, azkenien zuek ikusiko zue zelaian jolasten azten azenien. Amore bitari buruzko erreferentzia jaso dituzu, torri baino lehen? Ba, egiz esan bai, Iker amore hortu eta ekain oso lagunek eukinduaz eta oso ondo berbaino hostie ba, amore bitari buruz eta ba, oso ondo. Eta inbeste hilabete futbol barik egon ondoren, entrenatzen eta jokatzen azteko gogarekin, ez da? Bai, egiz esan kriston gogoak, bota jartzeko, ja. Eta ba, hemen disfrutatzeko eta ba, posik egoteko.